Hasiren barruan, 1977an, sortuta ondoreko lehendabiziko kongresuan, islatzen den eztabaida hori bera da. Gu egondu gera austuraren alde, baina austuraren alde zeuden gehienak joan dira erreformaren mundura. Eta politika egiten ari dira, eta gu bitartean gure koherentziaren morroi gelditu gera, eta ez dugu haien kontrako politika gintzen haien kontrako aukerarik izaten, hain zuzen ere, zaigulako aukera hori oparitzen, eta instituzioetatik kanpoan geldituz, hainbeste eta hainbeste kontra esan ere dauzkagu gure baitan. Adibide bat ipiniko dut, eta ez da adibide bat besterik. 1979ko hauteskundeen ondoren, Herri Batasunak hauteskundeetan parte hartzen du, izaten ditu emaitza bikainak, Iruñeko udaletxean, parlamentu foralean, baita ere diputazioetan. Esate baterako, Alderdi Sozialistak eskaintzen digu Gipuzkoako diputazioko buru izatea. Eta ez dugu onartzen, erreformako instituzioetan ez genuelako parte hartu nahi. Baina horre ere, etortzen zen gero kontra esan ikaragarri bat, udaletxetan bai, eta klar, udaletxeak erreformako instituzioak altziren, ez osotara, egia da, baina neurri batean kutsatuak zeuden. Diputazioak erreformako erakundeak altziren, ez osotara, baina zalantzarik gabe erreformako legediarekin aukeratuak zeuden, erreformako egitura politiko guztiaren partea ziren, alde batetik bai eta beste alde batetik ez, eta orduan horrek denak ere kontraesan guzti hori sortzen zuen. Zer zegoen horren azpian? Horren azpian zegoen gauza bat askoz ere orokorragoa eta zen bakegintzaren premia eta bakegintza ezin egin izanak edo ez lortu izanak Ezkerra Abertzaleari sortzen zion erantzunkizuna eta bere gain hartzen ez zuten erantzunkizuna beste alderdiek beraiekin ez balijoa bezala erantzunkizun hori.